Bideo honetan, zenbaki hamartarrekin hainbat eragiketa burutzen dira. Lehenengo honetan, batuketa multzo bat burutzen da. Zenbaki hamartarrekin batuketak egiteko eta kenketak egiteko, komak finkatzen du beste zenbakiak zein paretan kokatu behar diren. Eta ondoren, pareko zenbakien arteko, digituen arteko, batuketa egiten da. Eta koma, dagokion lekuan jarri behar da. Zenbaki hamarren biderketa egiterako orduan, hasiera batean koma astuko dugu. Bostaren biderketa, 24,5. Bostekin biderkatuta, koma astuta, hau ateratzen da. Seirekin biderkatuta, hau, bostekin berriz ere hau, batuketa hau egin ondoren, daukagun emaitza honi koma kokatu behar diogu. Biderkagaietan lehenengoan komatik eskuinera zenbaki bat dago eta bigarrenean komatik eskuinera bi zenbaki, beraz, emaitzean komatik eskuinera 4 zenbaki kokatuko ditugu. Zatiketari dagokionez, lehenbizi, zatitzaileko koma kendu behar dugu. 0,15 hori 15 bihurtuta. Hori egiten dugunez, biderreun egitea bezalakoa da. Proportzio berdinean, zatikizun aldatu behar da. Beraz, koma ere, bi aldiz eskuinera biderreun egitea bezala kokatu beharko dugu. Eta zenbakiak horrela izanik, zatiketa egiten joan gaitezke. Koma daukan zenbakia desgesten dugunean, 5 hau, emaitzean ere koma ipintzen dugu. Eta zatiketa egiten jarraituko dugu, ahalik-eta emaitza zehatza lortu arte, edo enuntziak eta esaten digun hamartar kopuru lortu arte, edo periodoa zein den topatzen dugun arte. Kasu honetan, periodoa 6 da.